ongi etorri basakabira. Nire haserre eta mindutan nago garazirekin. Baina hau ez dago ondo, ez zarete konturatzen. Uste dut batzordekoek zer gertatzen ari den jakiteko unea dela. Ikusiko duzu zur eta lur geratuko zarete, flipatuta! Sartzeko prest? Azpik ordenagailu bat dauka eskutatuta ganbaran. Azet txokoa montatu duzun. Ez da dirudiena, enaiz kuskusero. Hortaz, elkar ikusiko dugu gero. Zuk badiozu? Ara? Ze guapa? Urduri? Tripa nasi samar daukat. Txuragatik oso kezkatuta ikusten zaitut. Eta zu? Zure usaiaren gatik? Tanon izkutatzen zinen, orain arte, urte luzegi hauetan, agertu gabe, heldu idazu eskutik, ez du arren, ilun dago eta ez dakit, bueltatzen. Kartzelatik deitu dute, zuen aita da. Larria da. Zakigu zenbat irango duen zure arazotxoak. Behin-behinekoa dela, dominanik gabe geratu naiz eta ez daukat. Pobrea naiz. Ze guai. Karlak eskatu dit berarekin joateko koktel horretara. Eta, zer jantziko duzu? Zerbait doktorea? Ez dago gaizki, baina takoi hoiekin praktikatu egin behar duzu. Hizkuntza berri bat, mugaz gaindi, harago begira. Mugaz gaindi, hizkuntza berri bat. Mugaz gaindi, ahots biztiak, bihotz biztiak, harago begira. Núñez de Salazar enpresaria, Butifarra kasuan inputatua. Zure aita da. Inputatuta egoteak ez du esan nahi delitu bat egin duan. Zertan etorri zara? Deskubritu dudan zerbait kontatzera. Mugikorrak itzuliko dizkizuegu, baina kuskusero blokeatuko duzuela agindu behar diguzue. Kuskuserok nire abestia taldera bidali zuen eta orain, YouTubera eta Spotifyera ere igo du. Hazde marroia.